helburua badauzkagu, baina lana egin behar dugu eta asko. Batez ere hemen Euskal Herrian, baina baita ere mundu zabalean eta zalantzarik gabe Bruselan ere. Eta horretarako indarrak batu behar ditugu, indarrak bildu behar ditugu. Josu Juaristi Bruselara bidaltzea ezinbestekoa zaigu. Norbaitek, benetan, norbaitek, Euskal Herria eta bere eskubide guztiak aldarrikatu behar baditu, Euskal Herria Bildu Europan izan behar da. Euskal Herria Bildu espadago bertan, ez du inork egingo, ez du inork egingo, hori argi izan behar dugu. Beste eredu bat martxan jarri beharko dugu. Eredu badakagu Lampedusakoa, Zeuta eta Melillako esiena, Sestaoko alkatearena. Azkenean, Maite edo gustoko ez duen jendea, zaborra dela uste duena, eta etnia oso bat, gaizkiletzat, jendilajetzat hartzen duena. Hori eredu bada, hori ez da gurea. Gure eredua da, hemen bizi garen guztiok bertakoak garela eta horregatik eskubide guztiak dagozkigula.